Franco ja hilda zegoen, baina ondino frankismoa ez, ezta? Eta egin gendu beste indar demostrazio bat, erostak izan esan, eta konbokatu egin gendu Durangon asamblada bat legala etxara, klandestinoa ez da, baina Durango zentroan, jesuitetako frontoian. Orduan, bagerekien Guardia Zibila gertuko zala. Izan zen, haber zer batzen da. Ja, Franco hilda, demokrazia batzuk dilue etorriko dala. Konbokatu egin genduen koordinadoratik, eta elkartu ginen 2000 langile inguru Durango. Nafarroa, Araba, Gipuzkoa eta Bizkaitik etorta, ezta? Eta, agertu zen Guardia Zibila eta asambladaren antolatzailea edo asamblada egiteko baimena eskatu zuena, nire koñatua, Joajo Zelorio, hori kuartelera josan, eta Euskadiko koordinadoran zeuden, neu ez, suerte izan eban, baina geunden beste bost pasei lagun bai, hor kuartelera juntzien, baina tortura horik. Ze garai hartan ja Guardia Zibilak etzekien ondo zer egin, eta Hidalgo kapitaina bere arrokeria bajatu lleban apurtxu bat, eta egun baten atxolutako guztiak bazkaltzera erueban al centro Estrebeitxo. Etzekiten zer egin haiekin, eta azkerien kaleratu eta kargu barik geratu ziren.